Eta badakik historia baketarieko Rosarito kamioen, ez to? Bai, hori zen nire amen lehengusina bat. Eta, klaro, euskara berbaikiaren eta holako nazionalista izatearen eta ziren, represio asko zan horren itzien, ulie, ebai. Eta kalien pasia huerain domekero, Elisa orduko eta kalien ibilizaren bere ulie behiteta. Praktika hori abaino bertan behi, abien ez to? Hori badakik edo? Abaino guztak, baiaketaren bai. Orduan eskabateri, ulie batik eta zelula bakie, pasan da. Gaina, Espainiak egitzen ez dibilten, Zibilibia ben buru bizta. Ez dutzen ipinten banda gorri hori bat? Hori bai, ipintzen zinelako zer bat, bai, esaten. Banda gorri hori bat. Baina, paseo eta benien, ibilibia ben eruzatzen modu. Gero, beha gura bera. Orduen momentuen horrek, ordu betien, oan Elisa gora bera no, bape bai. Diegi guzti. Eta batzuen mote datzen erresina hori bai. Hain baten ari bai ez dakit, hori, ez dakit baina.